Listo? Orduan, Sonia, zuretzan da. Vale, kaixo, arratsaldeon. Deitu dizuegu bilera honetan edo hitzaldi honetara hobeto esan da, Haurreskola partzuergoko leku aldatze lehiaketa azaltzeko. Vale? Badakit eta badakitzue alde batetik argitaratu dela araudia eta beste alde batetik deialdia. Araudia saiatuko naiz azkar irakurketa azkar bat egiten, hainbat momentuetan igual arreta gehiago jarriko dut, eta gero ja deialdiarekin hasiko gara. Deialdian azalduko dugu ere balizko egutegia, prozesu osoko balizko egutegia eta meritajea. Vale? Eta gero eskabide horria. Deialdi hau ondo ulertzeko modu egokiena izango zen zuei ja deialdia eta araudia irakurrita ekartzea. Ze horrek lana asko errazten digu. Espero dut horrela izatea. Hasiko naiz araudiarekin, hor daukazue proiektatuta. Lehenengo puntu horretan, parte hartzeko baldintzak azaltzen du, eta oso argi jartzen du behin betiko kontratua duten langileak bakarrik parte hartu ahal izango dutela lekualdatze lehiaketa. Lekualdatze lehiaketa honek ez du aldatzen, bigarren artikuluan nago ja, ez du aldatzen izaera juridikoa. Hau da, zuen kontratuaren baldintzak ez ditu aldatzen, bakarrik aldatzen da atxikipena, atxikimendu berria hartzeko momentua da. Hautagaiak bete behar dituzten baldintza jartzen du, bai? 3. artikuluan nago ja. Parte hartzeko lehen esan dut, langile finkoa eta lanean egon behar duzu. Lanean, aukera bat da, lanean egotea, eta nahita ezko eszedentziatik bueltan egotea. Bi kasu horietan borondatez hartzen da parte. A eta B kasua da. C eta D kasua da derrigorrez parte hartu behar duzu. C eta D oso antzekoak dira. Begira, behin betiko kontratu bat izan behar duzu lehen esan dugun bezala eta bueltatu behar zara borondatezko eszedentziatik edo bateraezintasunagatik eszedentziatik irailaren baterako edo irailaren bata baino lehen. Badakigu borondatezko eszedentzia eskatzen duzunean edo bateraezintasunagatik eszedentzia eskatzen duzunean zure atxikimendua galtzen duzula. Orduan, irailaren bata baino lehen inkorporatzen bazara, enpresak ematen dizu behin-behineko atxikimendu bat eta gero behin betikoa lortzen duzu lekualdatze lehiaketa honen bitartez. Eta horregatik derrigorrez hartu behar duzu parte. Bi kasu hauetan parte hartu ahal izateko, deialdia argitaratu baino lehen idatziz eskatu behar izan diozu enpresari zure inkorporazioa irailaren baterako. Ez baduzu egin eta olako eszedentzia batetik inkorporatzen bazara irailaren bata baino lehen, ahalik eta azkarren ja, hitz egin beharko zenuke edo beto idatzi bego barrankori eta lal edo helbide elektroniko bat jartzen du deialdia eta horretan jarri, badakit berandu nabil, baina inkorporazioa nahi du, irailaren baterako, eta haber zerbait egin aldudan, porque hemen oso argi jartzen du, eskatuta izan behar duzula, ja, inkorporazioa deialdi argitaratzen den egunerako, eta hori ostiralean izan zen. Eta gero, derrigorrez partu hartu ahal izan duzu, edo parte hartu behar duzu, zure lanpostu zerrendaren bitartez desagertu bada. Aurreko urteetan, Gasteizko Txangorri aurreskola itxi zen, eta langile horiek derrigorrez partu hartu behar dute lekualdatze lehiaketa honetan, eta deialdian gero ikusiko dugu nola agertzen dira 76 lanpostu
amortizatzen direla. Langile horiek derrigorrez parte hartu behar dute, lekualdatze lehiaketan. Eta lehenespeneko eskubidearekin hartuko dute parte. Eta hau da, 4. artikuloa. Bale? Lehenespen eskubidearekin, zer esan nahi du? Joango direla 69 langile horiek besteak baino lehen. Osea, lehenengo aukeratuko eta ordenatuko dira langile hauek haien baren meritoen arabera, eta gero borondatez parte hartuko duten beste guztiak edo derrigorrez. Baina lehenengoak dira haien lanpostua desagertu dana. Bai? Bale, 5. artikuloa, bale? Ze plazak eskaintzen dira? Bueno, pues deialdian eskaintzen diren plazak agertzen dira, danak zerrendatuta, horiek dira plaza utzik daudenak eta eskaintzen direnak. Horretaz aparte, langile finkoak prozesuan askatuko dituzten plazak ere, hartu ahal izango dira, naiz eta hasierako deialdian ez eskaini. Bale, momentu honetan langile finkoak okupatzen dituzte langile horiek, baina gero ja prozesuan zehar askatuko dituzte eta beste langile finkoak hartu ahal izango dituzte. Gero lehenengo erazkinean ikusterakoan berriz aipatuko dugu, bale? Aurrera egingo dugu eta hitz egiten du kontratuen iraungipena. Langile finko batek lanpostu berri bat hartzen badu eta lanpostu hori leparteko kontratu duen langile bat, beste langile bateko okupatzen badu, langile horri bere kontratua iraungituko zaie, amaituko zaie. Bale? Kontratu gabe geldituko da abuztuaren 31. Aurreskola batean eskaintzen bada lanpostu bat, finko batek betetzen du, eta bi leparteko kontratu duen baldin badaude aurreskola horretan, jakiteko nori suprimitzen zaion kontratua, jo behar dugu gaur egun indarrean dagoen ordezkoen zerrendara, eta aurrenkeraz jarraituz, beherago dagoena, bukatzen zaio kontratua. Bale, 7. puntua hitz egiten du eskabideei buruz. Gero ikusiko dugu nola egingo dira. Eta 8. meritoei buruz. Hori ere, deialdian ikusiko dugu atalez atal. 10. artikuloa, 9. artikuloa hitz egiten du sortuko dela talde bat meritoak baloratzeko. Eta hor dago jasotan nortzuk osatuko dute talde hori. 10. lanpostuan, artikuloan barkatu, langileen onartuen eta baztertuen zerrenda argitaratuko dela esaten du, erreklamazioak noiz eta nola egin behar diren azaltzen da hor. Erreklamazioak egin eta gero, behin-behineko atxikipen berriarekin ateratzen da zerrenda bat. Hori gerenteak esleitzen du, eta 11. artikuluan nago ja, barkatu. Eta behin esleituta egongo da erreklamazio epe bat, eta erreklamazio epearekin batera langileek borondatez parte hartu duten langile guztiek uko egin aldiote prozesuari. Hau da, esleitu zaion lanpostua ez bada bere gustokoa edo damutu bada parte hartzeaz, orduan uko egin aldio parte hartzeari momentu horretan. Bestela ez badu uko egiten, aurrera doa eta behin betiko zerrendetan egokitzen zaion lanpostu berriara jun beharko du irailaren batean. Bale? Gerta daiteke erreklamazioak direla eta ukoak direla eta seguro gertatuko dela, behin-behineko zerrenda horretan esleitu zaizuen lanpostua, ez izatean gero behin betikoan, zetar bidean batzuk atzera egin dute eta beste batzuk erreklamazioa jarri dituzte. Orduan seguro zerrenda hori behin betiko zerrendan agitaratzen denean aldaketak daudela.
gerta daiteke ere, lehenengo behin-behineko zerrenda horretan, ez egokitzea ezer, eta gero, behin betikoetan, zerbait egokitzea uko egin ez baduzu zure eskaerari. Bai? Orduan kontuz. Seguro ez bazaude prozesuan parte hartu nahi dozula, uko egin. Eta gero, ja, 12. Artikuloan esaten duena da, lehen esan dute, behin betiko lanpostuari ezin izango zaio uko egin. Vale? Argitaratuko dira behin betiko zerrendak eta bertaratu behar zara, lanpostu berri horretara bertaratu behar zara irailaren batean. 13. Artikuloan esaten du, derrigorrez parte hartu behar duten langileen kasuan, bere aukeraketaren barruan, hau da, jarri baditu 5 haurreskola, eta bere aukera, bere txanda heltzen denerako, esleitu behar zaionerako, 5 haurreskola horretako lanpostuak banatuta baldin badaude, ja, derrigorrez parte hartu behar izan baduzu, enpresak ofizioz esleituko dizu beste lanpostu bat. Eta ofizioz nola egiten du? Hartzen du zozketan letra, hezkuntzako zozketan letra, aurten da G, eta hartzen du alfabetikoki herrien izenak, eta G, lehenengo herria G zazpida, ez daki zein den, baina demagun, Gatika. Pues Gatikan aurreskola bat baldin badago eta lanpostu bat gelditzen bada esleitu gabe, hori tokatuko zaizu. Libre dagoen lehenengoa, bale? Orduan, kasu honetan, derrigorrez parte hartu behar dituzuen langileei aholkatzen dizuegu, ahalik eta aurreskola gehien zerrendatzea zuen nahien arabera, porque bestela tokatuko zaizue nahi ez duzuen aurreskola bat. Bai? Eta gero ja, 14. Artikuloan hitz egiten du maiztasunari buruz, eta esaten du 2 urtetan behin egingo dela, eta ja 15. Artikuloan, pues dato pertsonalen tratamenduan, bueno, araudi guztietan jartzen duena. Vale? Bueno, pues hau araudia. Hasi, azkarra salduta, Eta orain, bueltatuko gara poliki-poliki hau azaltzea, datekin, bai? Eta beste dokumento batzuen gainean. Deialdia ondo ikusteko, igual, haintzan MSD egutegia proiektatuko duzu segundo bat? Bai. Bueno, deialdia argitaratu zen, hemen agertzen den bezala, bueno, hau da, enpresak eman digun egutegi bat, publiko ez du egin. Zergatik? Ze ikusi duzuenez jartzen du zerrenda argitaratzen den egunetik 5 eguneko epean, tartean arazoak sortuko balira, pues harrapatuta ez gelditzeko. Orduan, data hauek oso nahiko friableak dira, baina salbuespenak edo egonaldia tartean, bale? Orduan, ikusten duzuenez, ostiralean deialdia argitaratu zen, deialdia web orrian zintzilikatu zuten, eta orain aztertuko duguna da. Eta gaur egin nahi izan dugu hitzaldia, ze gaur ja prozesua martxan dago. Eta gaur, borondatezko eskariak amortizatuak izateko gaur eta bihar epea da. Eta saiatuko naiz hau ondo azaltzen. Horretarako joko dugu erazkinetara, bale, Aintza? Bale, nahi dut bigarren erazkina ikustea, posible bada. Bueno, ikusten baduzue hori zen lehenengo erazkina. Orain ikusi duguna, tablak zituena. Hor agertzen dira, ze plazak eskaintzen diren, ze aurreskoletan, eta ze kode dute. Orduan, edozein langile finkoak egin behar duen lehenengo gauza, lekualdatze lehiaketa bat publikatzen denean da, irakurtzea eta begiratzea, bere lanpostua bertan dago. Ez, hori da 3. Ai, meli haua.
Ez? Hori da hirugarrena, ez da? Hirugarrenean da agertzen diren Bale. Bueno, hemen da lehen esan dizuet. Derrigorrez langile batzuk amortizatuak, derrigorrez langile batzuk parto hartu behar dutela. Hau da, borondatezko eszedentziatik bueltatzen direnak edo bateraezintasunagatik. Hauek dira, eskatu dutenak bueltatzea. Eta hauei gure aholkua da, ahalik eta aurreskola gehien zerrendatzen. Bale? Orduan, hirugarren erazkina, mesedes. Hemen agertzen da, zeintzuk langile joaten dira, lehenespen eskubidearekin. Eta lehen esan dizuet, 3 langile daude bere aurreskola itxi dela eta orain arte behin-behineko atxikimendua egon direnak, horiek parte hartu behar dute bai edo bai, eta gero agertzen da 76ko zerrenda bat. Hortan agertzen da kode bat, hori da aurreskolako kodea, gero aurreskolaren izena, lanpostua, hau da aurreskola horretako ze lanpostu zenbakia eta langileak ze kontratu mota du, behin-betiko kontratua edo lepartekoa. Bale, behin-betiko kontratua baldin badu, langile hori derrigorrez parte hartu beharko du lekualdatze lehiaketan. Hauek ere aurrekoak bezala, gure aholkua da, ahalik eta aurreskola gehien zerrendatzea eskabide horrian. Zergatik, ze hauek bai edo bai, lanpostu berri bat hartu behar izango dute lekualdatze lehiaketa horretan, ze orain arte bete duten lanpostua desagertzen da, ez da egongo. Bale? Eta enpresak esleitu behar zaio beste lanpostu bat. Orduan, aurreskola asko zerrendatu zure nahien arabera. Asko, alba da guztiak, hobeto. Bale, ikusten duzu ez, hor adibidez, hartuko dugu lehenengo aurreskolako izena. Abadinoko aurreskolan amortizatzen da lanpostua, laugarren lanpostua, 4. Bale, aurreskola horretan egon aldira, ia seguro nago beste behin-betiko langileak egongo direla. Bai? Bueno, beste behin-betiko langile batek nahi badu lekualdatze lehiaketan parte hartu lehenespen eskubidearekin, zer esan nahi du honek? Lehenetarikoa izatea aukeratzen egin aldu, bai? Eta horretako gaur edo bihar bidali behar dio enpresari emailez 4. erazkina. Bale? Hau, oso ondo, eskerrik asko aintzat. Bale, erazkin hau bete behar dio, bidali behar dio, enpresari emailez. Honek, hau egiten duenak, ezin izango du berriro bere aurreskolara bueltatu. Orduan, derrigorrez parte hartuko du lekualdatze lehiaketan, galduko du orain dagoen aurreskolako atxikimendua, eta beste bat hartu beharko du bai edo bai. Saiatuko naiz adibide bat jartzen hau ondo azaltzen. Esan dugu Abadinoko aurreskola 4. hezitzaileari bere lanpostua desagertuko zaiola. Bai? Aurreskola horretan beste 3 langile finkoa egon daitezke. Bale, hoietak momentuz 3 horiek pentsatu behar dute. Nik parte hartu nahi dut lekualdatze lehiaketan? Bai, berdin zait ze aurreskolan tokatu edo bakarrik nahi dut bat. Bakar bat nahi badu kontuz, ze lehenespen eskubidearekin baldin badoa, hartuko du amortizatuko den postu hori, plaza hori, eta ezin izango du bueltatu Abadinora. Beste edozein aurreskolan hartu behar du lanpostu bat. Berriz, amortizatu gabe edo borondatezko eskaera bete gabe parte hartu ahal izango du lekualdatze lehiaketan, baina ez da joango lehenespen eskubidearekin. Joango da besteekin batera. Osea, bigarren zerrenda horretan edo bigarren multzo horretan. Ez dakit argi gelditu den. Bueno, espero dut baietz. Bestela berriro salduko. Beharrezkoa baldin bada. Bale? Bale, orduan. Gaur. Eta bihar epea norberaren
lanpostua borondatez amortizatzeko. Laugarren erazkina bidaliz lal abildua aurreskolak.eus helbidera. Bale? Ze gertatuko da bihar? Osea, bihar, barkatu. Hau egin ostean, 21-ean, barkatu. Bale. Pues, laleko behin-behineko zerrendak, lalean parte hartu nahi izango dituzten langileen behin-behineko zerrendan lehenespen eskubidearekin argitaratuko direla. Hau da, lehen ikusi dugun hirugarren erazkin hori berriz argitaratuko da, baina tabla horretan agertzen ziren lanpostuen zenbakiak aldatuta. Bale? Eta jakingo dugu benetan zeintzuk joaten dira lekualdatzen lehiaketara lehenespen eskubidearekin. Bale? Osea, zerrenda hau aldatuko da horren ostean, 21-ean, eta berriz argitaratuko da. Egun horretan, 21-ean, zer egin behar da? Begiratu, ea zuen eskaera hor barruan dagoen, ondo jasota dagoen parte hartu nahi baldin baduzue amortizatuen artean, eta egun berdinean erreklamazio epea da. Egun berdinean egin behar dira reklamazioak. Bale? Hor dago jarrita. Hurrengo egunean, 22-an, ateratzen dira behin-betiko zerrendak. Hau da, lalean derrigorrez parte hartu behar duten behin-betiko zerrendak. Puntuazio gabe, karo, noski, berriz zerrenda hori argitaratuko da, akatsak baleude zuzenduta, bale? Eta egun berdinean hasiko da epea lekualdatze lehiaketako eskabideak eta merituak aurkezteko. Epe hori 22-tik 28-ra bitartekoa izango da. Bai? Gogoratu, eskabide bakarra egin aldu pertsona bakoitzak. Eskatuko zaigu markatzea kasilla batean, orain esango dut, kasilla bat jarriko du, non jarriko du. Ziurtatzen duzu, betetzen dituzu laleko aldatze lehiaketan parte hartzeko baldintza guztia? Pues baiezkoa bada, klakatu, hau da, langile finkoa baldin, zara. Ikusiko duzuen nola, txantilloia izango du, 4, 6, 7 aurreskola jartzeko lokua, baina, ez da izango da email baten bitartez, Google-eko kuestionario baten bitartez, baina hor, ez dago mugatuta aurreskola kopurua, berriz kontrako esaten dizuegu, derrigorrez parte hartu behar duzuen kasuetan, alik eta aurreskola gehien jartzea, zuen nahien arabera, bale? Bale, meritoak ere... Sonia, kontutxo bat, daude pare bat galdera berdina direnak... Bale, bota. Ez, hori, agertzen direlako ikusten delako hirugarren erazkinean agertzen direla leparteko kontratuak, lepartekoak honetan ez dute parte hartzen. Hor agertzen da, beraien plaza amortizatzen dela eta punto se acabó. Beraien prozesua izango da, ordezkoen zerrendara bueltatzea. Badakigu dakagula meritu lehiaketa tarten, gertaliteke meritu lehiaketa horretan finkatzea, abuztuan edo irailaren baterako, baina ez daukat eskubiderek lekualdatzean parte hartzeko, ze bakarrik finkoek edo behinbetikoek parte hartu dezakete. Baina zerrenda horretan agertzen dira, ze bere aurreskolan egon daiteke finko bat, eta berak parte nahi, igual parte hartu nahi du, lehenespen eskubide horrekin. Horregatik agertzen dira, bale? Bestela, zinmaz, langile horiek abuztuaren 31an gelditzen dira kontratu barik. Hori da. Jarraitu. Bale, barkatu, Bale, eskabidea horri aurkezten denean, ere, merito akademikoak egiaztatu behar izango dira. Orduan, gure aholkua da,
eginda bakarrik formazio akademikoa eta ikastaroak igo ahal izango dira, beste guztia enpresa gero ofizioz baloratuko du, orduan dokumentu horiek eskaneatuta izatea eta PDF batean aholkatzen dizuegu. Eta hori egin alduzue 22 baino lehen. Zergatik esaten dizuegu PDF-an? Pisuagatik, bale? Dokumentuak ez izateko pisu gehiegi eta gero bestela igual ezin izango dira igo edo atxikitu edo auskal, bale? Bale, seguro badakizuela. Finko nola entregatuko dira, itxaron aintza, bueltatu aurrekora mese. Oraingoan, deialdia ikusi baduzue ez dago eskabide horririk, zergatik, enpresa langile finko guztioi 22an bidaliko digu email bat gaur ja atzo edo ostiralean edo ez dakit noi ja bidali zigun okertu zen eta froga bat egin nahi zuen eta langile finko guztiok ere jaso dugu ja email bat esanez parte hartu nahi baduzu, bete behar duzu, urrengo loturan klikatu eta bete bertan agertzen zaizun informazioa. Hori izango da eskatuko digutenik, Eta modo telematikoan, Gmail baten bitartez kudeatuko dute prozesua. Orduan, bueno, pues, badakigu ez dela oso etikoa izango genuke, baina horrela da, ze prozedimendu administratiboak ez du onartzen momentu honetan emaila eta gauza hauek egiteko, baina bestela epez larri biliko zien eta horrela egitea erabaki dute, bale? Bale, jartzen du lehen esan dudana, eredua, eskabide eredua, galdetegia beteta eta merezimenduen egiaztagiria bidali behar da eta gero enviar. Osea, bidali sakatu behar da, Bestela ez du bidaltzen eta ez duzu parte hartzen. Eta gero deialdian jartzen du, epea amaiturik ez da onartuko beste eskaera berririk, ez da aldaketarik, ez ezer. Osea, alegatu behar den guztia, bidali behar duzue, 22tik 28ra. Eta ez sakatu bidali botoia, dena dokumentu guztiak, formazio guztiak igota izan arte. Bale? Eta orain bai aurrera igual, Bale, meritoena gero azalduko dut, bale? Bueno, ikusten duzu, deialdean jartzen du behin-behineko zerrenda argitaratuko dela onartuen eta baztertuen zerrenda osatuz. Puntuazioarekin. Hori argitaratuko da uztailak 4. Bale? Zerrenda horri erreklamazioak egin alzaizkio 5 lan eguneko epean. Orduan, erreklamazioak egiten dira uztailaren 5tik 11 arte. Erreklamazioak ere modu telematikoan egingo dira. Eredu hori ez dugula ikusi, ez digute bidali eta nik ez dut emailez jaso, aztik ez dakize formatoa izango duen oraindik. Eskaera horriena bai, enpresa okertu da eta ikusi ahal izan dugu, baina bestea ez, bale? Eta jartzen du deialdian, erreklamazio epean ez dira merezimendu berriak onartuko. Así que dena alegatu 22tik 28ra, bale? Gero, uztailak, gero bilduko da batzordea, meritatzeko eta hemen daude epeak, haiek kalkulatzen dituzten epeak dira 29, 30 eta uztailaren 3an lal batzordeak begiratuko ditu eskaera guztiak, meritu guztiak, eta ja, 4ean aurre ikusten dute argitaratzea behin-behineko zerrenda bat lortutako puntuazioarekin.
bale? Eta puntuazio horri egin ahal izango zaizkio erreklamazioak. Bai? Erreklamazioak noiz hor jartzen du. Bostetik lehen esan dute 11-ara. Eta ikusten duzuenez berriro 12 eta 13 enpresak du epea akatzoiek zuzentzeko edo alegazio horiek zuzentzeko eta ja 14an, uztailaren 14an, leku aldatze lehiaketaren parte behin-behineko, nortzuk behin-betiko zerrenda argitaratuko da puntuazioekin eta bebai gerenteak egingo du behin-behineko esleipen bat, bai? Eta argitaratuko da. Pertsona hau ez daki non, bestea ez daki nora. Argitaratuko da ja behin-behineko zerrenda bat. Behin betiko horri gogorako egitea ere egin ahalko zaio. Bai. Bai, ez dut esan, egia da. Ez que ez daipatzen gainera egutegian ondo orduan jakin hori. Behin betikoak direnean gorako egitea egiteko aukera dagoela hilabete bateko epean. Eta horretarako bai, eraman baderla partzuko goitzara idazkia. Bai, hau dena hau badago idatzita. Deialdian dago, bai. Egutegian txertatuta. Bai, barkatu. Vale. Vale, ze gertatzen da? Zerrenda argitaratuko da 14an eta gero 17tik 21 argitaratutako zerrenda horri, hau da behin-behineko esleipen horri erreklamazioak egin ahal zaizkio, bale? Niri egokitu zaitau, baina besteari ez daki zer, ni lehenengo zu beranduago. Bale, horretaz aparte, prozesuari uko egiteko epea momentu honetan egiten da. Hau da, ateratzen da, behin-behineko zerrenda bat, zuk ikusten duzu eta esaten duzu, bale, baina ezki igual damutu naiz, porque ikusten dut nire aurrean jende asko dagoela eta ez zait tokatuko, edo tokatu zaidenaz da nire gustokoa, edo 1000 arrazoi egon daitezke, baina zuk momentu honetan borondatez parte hartzen baduzu prozesu honetan, uko aurkeztu aldiozu prozesuari. Uko egiteko hori ez dakigu nola egin behar izango den, ez daukagu txantillo ja oraingoan. Así que uste dut telematikoa ere izango dela. Ez dugu ezagutzen oraindik formatoa, baina telematikoa izango da, erreklamazioak bezala aurkeztuko digute zerbait, eta izango digute erreklamazio egin nahi baduzu, hemen, uko egin nahi baduzu, hemen, eta haiek jasoko dute Gmail horren bitartez, edo plataforma, bueno, plataforma ez da Gmail bat, punto. Gehiago. Vale, gehiago, bai, lehen esan dute. Hemen, gerta daiteke, behin-behineko zerrenda horretan, ez esleitzea, eta erabakitz, eta esan alduzu, bueno, ez zaitez esleitu, gerta daiteke gero mugimendu guzti horien ondorioz, zerbait esleitzea, zerbait tokatzea edo ez, orduan ez badugu arriesgatu nahi, hobe da prozesutik kanpo gelditzea. Beti gogoratu behar dugu, borondatez parte hartzen badugu, eta bakarrik jartzen badugu, benetan nahi ditugun lanpostuak, plazak, hoiek ez bazaizkigute tokatzen eta borondatez parte hartzen badugu, gelditzen garela gauden aurrezko lan. Orduan, bueno, uko egitearena baloratu behar da. Behin-behineko zerrendan igual ez daite zer tokatzen, baina bakarri jarri ditudanez 3 aurrezkola eta 3 hoietan gustora egongo nintzen, gelditzen naiz parte hartzen, besteok nire aurrean dauzenak uko egiten badute edo erreklamazioak badaude, gerta daiteke behin betikoan nik nahi dudan zerbait tokatzea. Baina ez dugu jakingo aldez aurretik. Momentu horretan ez badugu uko egiten, hortik aurrera gertatzen dana bete behar izango dugu. Bai edo bai.
eta uko bakarrik aurkeztu al izango dute, borondatez parte hartzen dituztenan. Bale? Lehenespen eskubidearekin joaten direnak ezin dute uko egin. Bale, eta gero, ja, 27an, uztailaren 27an argitaratuko da, lekualdatze lehiaketaren behin betiko esleipena. Orduan bertan tokatu bazaigu lanpostu bat, irailaren baten, ara joan behar dugu. Demagun, akats bat egon dela, azkenengo zerrenda honetan ere akats hori mantentzen dela, beti dago. Hilabeteko epea, hilabete bateko epea, gorako elegite bat aurkezteko. Eta hor daukazue nora bidali behar da. Bale? Eta falta zaigu bakarrik ja meritajea, uste dut. Bale? Bueno, lehen esan dut, lanpostuaren jabetza esleitzen dela irailaren batean, behin betiko esleitutako plaza bati ezin dugula uko egin. Bale, esan dut ere, derregorrez parte hartu behar dituzten langileak ezin dutela uko egin, haien aukeraketa barruan ez badago aurreskolarik ofizioz bat egokituko zaiela, eta nola ematen da ofizioz? Pues hezkuntza sailak ateratzen du urtero izki bat, aurten da G izkia, eta pues G hasten diren herrietatik hasiko ziren lanpostuak banatzen, bueno, utzik gelditzen direnak, Bale? Eta egutegia berriro, bale? Eta orain merezimenduak, bale? Zer barematuko da? Bale. Antzinatasunaren kasuan, antzinatasuna aurreskolan, lanean zauden aurreskolan, bale? Atxikimendua duzun aurreskolan. Egun bakoitzeko 0,01 puntu. Behin-behineko atxikipena dituzten langileak bere plaza behin-behineko desagertu delako da, eta orduan mantenduko zaie behin-behineko izaera edo behin-behineko aitzina atxikimenduarekin lan esperientzia eta jatorrizkoarena gehituko zaie. Hau da, Gasteizko aurreskola itxi zela, 3 langileak desplazatuta aterazien orain dela 3 urte, mantenduko zaie Txantxangorrin zuten aurrez antzinatasuna gehi behin-behinean lortu dutena azken 3 urtetan beste aurrezkoletan. Bale? Gero, lanpostua 2 aldiz jarraian desagertu bada lanpostuen zerrendetatik, behin-behineko antzinatasun hori mantenduko zaie, eta gero aurreko 2 aurrezkoletako aintzinatasuna meritatuko zaie ere bai atal honetan. Bale, eta gero, borondatezko ukoak. Norbaitek borondatezuko egin baldin badio bere lanpostuari, hori ez da. Bale, ja ulertzen dut. Borondatezko ukoak egiten dio referentzia, borondatezko eszedentzian edo bateraezintasunagatik eszedentzian egon den jendeari, epe horretan egondako egunetako edo egun horretako puntuazioa ez zaio kontatuko, ze berez ez da aritu aurreskola horretan. Bai, hori izango da, tarte bat bezala izango duela hor, puntuatu gabe. Eta gero, antzinatasuna aurreskola partzuergoan. Hau da, lekualdatze lehiaketa izan duen aldaketa nabarmenena.
Bale? Eta orain arte, finkoak ginenetik bakarrik zenbatu da, bai? Finkoak ginenetik orain arteko antzinatasuna, eta hau aldatu da, ze Espainia mailan eta Europa mailan egon dira sententzia batzuk, eta aplikatu beharrekoak dira administrazio guztietan. Orduan, orain, haurreskola partzuergoko kontratu guztien antzinatasuna zenbatuko zaigu atal honetan. Hasi ginenetik orain egun arte. Eta egun bakoitzeko 0,01 punto. Bale? Hortan, aurrekoan bezala, borondatezko eszedentzian edo batera zintasuneko eszedentzian egondako aldiak ez dute puntuatuko. Berriz, zaintzagatiko eszedentzian edo nahita nahiezko eszedentziak bai puntuatuko dira, porque dira egoera babestuak. Vale? Aurreko atalean ere bai, aurrak zaintzagatiko edo nahita ezko eszedentzian egondako aldiak puntuatuko dute. Orain merezimenduak, bai? Bi motatako merezimenduak daude, bai? Bat da titulazioa, titulazio akademikoa, eta hori ordezkoen araudian jartzen duena barneratzen du deialdi honek. Eta dira ikasketa berdinak, eta minor berdinak, eta diplomatura berdinak, eta gero 0-3 zikloari zuzendutako formazio homologatua. Bale? Bi atalen barruan, bi atalak guztira 15 puntu zenbatuko dute. Eta 0-3 zikloari zuzendutako formazioan, ordu bakoitzeko 0,01 puntuatuko du, eta krediko toka zenbatuta baldin badago formazio hori, kreditu bat 10 ordu izango dira. Bale? Orduan 0,1. Eta falta zait esatea, haurreskola partzuergoko formazio saioak eta ikastaroak ez dutela puntuatuko, eta formazio 0-3 zikloari zuzendutako formazio homologatua deialdian jartzen dut zer den, eta izan behar dira. Hezkuntza ministerioa, hezkuntza eskumena duten autonomia erkidegoko edo administrazioak, unibertsitateak edo irabazi asmori gabeko erakundeak emandako ikastaroak, eta aipatutako 3 administrazioak homologatutak, osea, sigilua dutenak. Bale? Oso importantea da hori ere bai. Eta falta zaila bakarrik azaltzea koordinazio kargua bete izana. Hilabete oso bakoitzeko 0,25 puntu gehituko dira, eta gehienez 10 puntu zenbatuko, 10 puntura artez ailegatu ahal izango da atal honetan. Bale, gero, uste dut lehen esan dudala, bai? Baina merezimenduak entregatu behar dira 22-tik 28-ra, enpresak ofizioz baloratuko du dena formazioa izan ezik. Hau da, titulu akademikoak eta egindako 0-3 zikloa formazio homologatua, hori da igo behar dena. Bale? Bakarrik hori, beste guztia enpresak egingo du ofizioz. Orduan, bueno, pues, adi, ze baremoak ateratzen direnean, deialdia jartzen du, atalez atal desglosatuta agertuko dela, orduan, ondo begiratu, ea ez daudenak akatzak egonez gero erreklamazioa jarri behar izango duzue, eta desenpate baldin egotekotan, pues desenpaterako formula izango da. Lehenengoa, puntuazio gehien duena lehenengo atalean hori jarriko da besteak baino lehen,
lehenengo atalean berdinketa egongo bazen bigarrenean berdinketa egongo bazen hirugarrenean, eta hirugarrenean berdinketa egonez gero, laugarrenean ere berdinketa dago, eta orduan ala letra ez barkatu desenpaterako letra horretara jo beharko dugu, eta kasu honetan bebai G da, bale? Prozesu guztian G letra. Izango da desenpaterako eta ofizioz egin beharreko gauza guztietarako. Merezimenduetan Sonia igual aipatzea bakarrik, zerrendetan izena emateko erabilitako tituluak eta euskara eskakizunak hoiek ez dira aurkeztu behar, bale? Egia da. Aurrezkuntzako titulu hori eta euskara hor geratzen dira, porque sartzeko erabili dira, orduan hortik aparte ateratako tituluak dira igo behar direnak, bale? Ni adibidez, magisteritza bakarri daukat aurrezkuntzan, nik ez nuke igo beharko, ze hori da zerrendetan sartzeko erabili dudan titulua. Hortik ateratakoak bai zenbatuko dira. Pues 24 galdera ditugu. Bota. Jungo gara poliki-poliki. Erantzuten, Bai, gondarianean. Baina, bueno, saiatuko egingo ditugu poliki-poliki, Soni, irakurriko dizut eta... Bueno, bestela, Arianek baldin badaki zeintzuk erantzun duen... Bai, daude deskartatzen da pitxin. Arianek zuztakoak kenduta daude. Vale. Venga, bota. Ez Bueno, dira- orain ikusteko dugu, denon artean igual erantzun dezakegu. Erantzungo ditugu guztiak eta gero norbaitek hitz egiteko nahia edo beharra baldin badeko, nik eman behar diot zea aukera, bale? Baina eskua altzatzeko aukera deko zue hortik. Baina saiatuko gara hauek erantzuten, igual hor bertan dago zuen zalantzare eta gero ja bestela hitzartu hori egingo dugu. Estik galdetzen digu, soldatarik gabeko baimenean baldin bazaude, arazoa dago parte hartzeko. Ulertzen den, norberaren eginkizunetako baimena izango dala. Ez, zu langile finkoa bazara, lekualdatze lehiaketan parte hartu ahal duzu. Horrek sortzen dizu eskubidea, eta gero jakin behar duzu, ea borondatez edo derrigorrez joaten zaren. Baina ez dago inon gustoporik. Vale. Gero hori, tituluen arira, claro, jendea galdetzen du hori tituluak badituztela, kasu batzutan. Baina, bueno, hori horregatik egin deta aipamena esateko hori, deialdian nola agertzen da, ni badakit hori, askotan gertatzen zaigula tituloien merezimendu lehiaketan gertatu den moduan, ez? Titula badituzu ez, dakizet, bueno, prozesu ezberdina da eta eskatzen dira. Batzorde horrek barematu behar dituelako. Orduan, sartzekoaz aparte, besteak bai, igo beharko dituzue. Vale. Garatuko ikastaroak puntuatzen dute eta ingeleseko C batak? Ingeleseko C batak ez, eta garatukoak, pues sartu bada espada, 0-3 zikloran bideratuta badago, edo horren inguruko gaia lantzen bada. Izenburuaren arabera izango da. A ber, zalantzak izatekotan, Sartu. borde, hori da, sartu eta aurrera. Vale. Esleitzen bazait plaza bat, aurretik plaza hori betetzen zuenak bere aukerari uko egiten badio, kendu aldit, ulertzen dut aukera. Bai, zuk aukeratzen duzun lanpostua finko batek betetzen badu behin-behineko zerrendan, gerta daiteke, esleitzen denean, behin-behineko zerrendan gerta daiteke zuri egokitzea, baina finko hori erreklamazio epean ukoa egiten badio prozesu parte hartzeari, bera gelditzen da bere jatorrizko lanpostuan jabetzan, eta zuk aukera hori ja ez duzu izango. Horregatik esan dizuegu,
gerta daiteke behin-behineko zerrendan zerbait egokitzea, eta gero behin betikoetan ez, ze eragina du denok errekurtso momentuan eta uko egiteko momentuan egiten duguna. Horregatik deitzen da arresultas. Gertatutakoa, gertatu ostean, gerta daiteke horrela gelditzea edo aldatzea guztiz. Bueno, hau luzea, Soni? A ber. Kaixo, bakante batean nago hezkuntzan eta eskaera egin nuen. Bigarren eranskinean agertzen da nire izena. Deialdiak esaten du irailaren batean baino lehenago partzuergoan lanean egon behar naizela. Baina nire hezkuntzako orrialde zerbitzuan ez du esaten noiz bukatzen da nire bakantea. Naiz eta jakin abuztuaren 31an izango dela. Egun berean egiten da ofizioz nire inkorporazioa partzuergoan edo kontratu bat edo olako zeozer sinatu behar dut. Horrela bada, denboraz badago nire inkorporazioa ziurtatzeko, esaten duelako espreski hezkuntzaren bakanteari uko egin beharko, irailaren batean baino lehenago lanean egon behar naizela, hezkuntzaren bakanteari uko egin beharko nuke lehenago? Ez, berez, irailaren batean jun beharko zinen aurreskola partzuergora lan egitera. Zuk zerrenda horretan agertzen basara da konpromisoa adierazi duzula irailaren batean bertaratzeko aurreskolara tokatzen zaizun lekuan, orduan, egin behar duzuna da bakantea denez, abuztuaren 31an iraugitzen da kontratu hori. Orduan, ez hartu parte ordezkagunean, eta badakizu, irailaren batean, leku aldatze lehiaketa honen ostean ze tokatu zaizun, ara joan behar duzu, jazta. Vale. Minorra gaindituta badaukazu, baina oraindik karrera bukatu barik badaukazu, minorra puntuatzen du? Minorraren tituloa baldin baduzu? Hemen asuntua da, normalien minorraren titulorik ez dutela ematen. Minorraren aipamen hori edo titulori beti doa, tituloari lotuta. Ze hau baremazioko pototxoa izan da. Orduan, printzipioz, titulua jaso arte ez duzu minorraren aipamen hori edo titulo hori esango dut jasoko. Ze unibertsitateak ez dute minorren titulorik ematen. Hala ere, egin dezakezu saiakera. Aukera dagoen unian, ziurtagiri hori edo ateatzeko, baina, baremazioaren kasuan ez da ondo atera, hori. Ez dakit leku aldatze lehiaketan zen olako jarrera izango duten horrekin. Vale, lanean egon behar zara parte hartzeko, bajan bazaude? Ez dago arazorik. Zu aurreskola partzuergoan, lanean, kontratu bat izan behar duzu, langile finkoaren kontratua, eta beste guztia ez du eragiten. Vale. Sarak galdetzen du, aukera daiteke bakarrik aurreskola bat, eta hor plaza lortzen ez badugu uko ere egin behar dugu. Hau da, tokatu alzaigu beste aurreskola bat naiz eta guk eskatu ez? Segun eta derrigortuta baldin bazaude parte hartzea edo borondatez parte hartzen baduzu. Borondatez parte hartzen baduzu, jartzen duzun aurreskoletan bakarrik tokatu alzaizu. Behin-behineko zerrendan gerta daiteke tokatzea edo ez, baina behin-betikoetan egoera aldatzea. Bakarra aukeratuta baldin baduzu, edo hor aukeratu duzun horretan edo zurean gelditzen zara. Baina gakoa da, ea borondatez edo derrigorrez parte hartzen duzun esleipen horretan kontuz. Hori da gakoa, ez zenbat, baizik eta nola. Vale. Astrid, gauza baten eskak, nitxata ez naz ikustenari, eta orduan erantzuten dugunean, nik espero dut jendeak ulertzea erantzuna, ez badu ulertzen idaztea mesedez edo eskua altzatzea.
Erantzuna ez bada bezain beste argi gelditzen, edo? Ez dela hori altzatu eskua eta hitz egingo dugu, baina bueno, ditugu oraindik 29 erantzuteko, bale? Astridek galdetzen du, lehenespena gehienez 79 langileek eukiko dute, 76 suprimitu eta 3 Gasteizko txantzangorrikoak, baina gutxiago izan aldira, ezta? Bai, Amortizatutako zerrendan agertzen dira lepak betetzen dituzten plaza batzuk, baina haien aurreskoletako finkoek ez badute eskatzen lehenespena edukitzeko, zerrenda murriztuko da. bai Astrid, oso ondo, zuk zeuk azaldu. Vale. Maider, borondatez prozesuan parte hartzen baduzu aukera gutxi ipinita eta ez bazizu esleitzen, zure aurreskolan egon nahi badezu ez da uko egin behar, ezta? Hori azaldu duzu. Azaldu dut. Bai. Antzinatasun aurreskolan zelan... Itxoin, aurreko galderari, borondatez parte hartu. Dinote, borondatez parte hartu, eta lehenengoan ez bazaizu zer gertatzen, eta erabakitzen baduzu zure aurreskolan gelditu nahi duzuna, bada espada ere uko egin dezakezu. Zergatik, ze imaginatu, ez duzu uko egiten ez aizulako ezer tokatu, baina gertatu daiteke zure aurreko norbaitek uko egitea, eta gero, zuk aukeratutako plaza bat libre gelditzea. Orduan, zuri ez lehituko zitzaizun, da horri ezin duzu ukorik egin. Orduan, zuk prozesua parte hartu, ez bazaizu ezer tokatzen, baina gero esatuzu ez, baina ondo nagoen lekuan, bada espada prozesuari uko egin. Ze, gertatu daiteke, resultaz esaten dena tokatzea. Vale. Bada espada. Bai, ba espada. Nik ulertu diot, nahizuela jarritako 3 aurreskola horietan berdin zitzaion joatea edo ez. Orduan, Baina, bueno, aukera egondan ikuste... bakoitzak nahi duena egitea, Bai, no? hori beti. Vale, antzinatasun aurreskolan zelan zenbatuko zen adibidez, uko egin izan baduzu aurreskola bati, eta berriro esleipenetan plaza hartu baduzu leku berean, noiztik antzinatasuna? A ber, erakurri berriro? Antzinatasun aurreskolan zelan zenbatuko zen, adibidez, uko egin izan baduzu aurreskola bati eta berriro esleipenetan plaza hartu baduzu leku berean, noiztik antzinatasuna? Ez dut ulertzen, barkatu, Osea, nik ulertzen dut, karo, eske hau, behin betiko langileak dira kontratua parte hartu dituztenak, no? Orduan, hor, enpresak esleipen batean mugitu du langile hori, ez? Baina gero berriro bere aurreskolara joan da, atxikipena duzun momentutik, osea, mugimenduek ez dute eragiten zenbaketa horretan, bale? Osea, da zure atxikimendua. Zuk mugitua izan alzara, baina zure atxikimendua ez da aldatu. Ez dakit noiztik jabetza egin duzunetik, edo 2012tik parte hartu zenuen leku aldatze lehiaketan, edo 2018tik. Osea, zu jabetza hartu duzunetik, gaur egun arte. Mugitua izan bazara, enpresak erabaki duelako hemen ez daude behar beste aur eta ikasturte honetan beste aurreskola batean egon behar duzu, baina da lanean, baina atxikimendua ez da aldatu. Beraz, jabetza hartu zenuen, atxikimendu hori hartu zenuenetik. Hori baldin bada galdera, ez dakit. Bai, nik ulertzen dut hori dela. Azkenean mugimendu horiek, baina karo, horiek ez dituzte kontratua moldatzen, esango dut, ez? Atxikipen hori. Hori da. Hori da. Vale. Kreditu bakoitza 10 punto, ez dut ondo ulertu, barriro saltzerik bai, ez. Kreditu bakoitzak kontauko du, a ber, itxoin. Bai, begira, ordu bakoitzak Eso es. 0,0 bat. Kreditu bat, 10 ordu. Beraz, kreditu bat, 0,1. Hori da. Itxoin, Vale. Ikasleen tutorea izateak punturik ez du ematen meritajean. Ez. Hemen ez da... Vale.
Esti galdetzen du, bai, formazio homologatua, bai, koordinatzaile karguaren puntuazioa, noiztik baloratzen da azken leku aldatzea egon denetik edo partzuergoan gaudenetik? Partzuergoan gaudenetik. Hemen ere eragina du Europatik eta Espainiatik datorren jurisprudentzia. Haurreskola partzuergoan, ez langile finkoa zarenetik. Vale. Agate galdetzen digu, baina titulo berria bakarrik baldin badituzu, ez? Goi mailako teknikari titulo berriro sartu behar da? Ez. Bai, segun eta... Bueno, segun, claro. Claro, a ver, sartzeko haurreskola partzuergoan lan egiteko eta langile finkoa bihurtzeko erabili duzu titulo bat. Izan alda gradua haurrezkuntzako lizentziatura edo tegi zena bere momentuan lanbide heziketako titulazioa. Hoietako bat erabili behar izan duzu sartzeko. Hori ez du zenbatuko. Beste bietatik bat baldin baduzu, orduan sartu. Porque hori bai zenbatzen du. Berdin dio noiz lortu duzu. Vale. Zein egunera arte zenbatzen duen esperientziak? Deialdia argitaratu den arte uste dute. Ez dago jasota inon, Ez, nik ulertzen dut ere deialdi argitaratu arte, baina bueno, egia da ez dagola jasota. Galdetuko dugu, bale? Eta zintzer ikusten dugunean hau dana, pues txertatuko dugu nun baiten edo PowerPointan edo zalantza moduan. Bateraezintasunean banago eta intentzioa ez bada bueltatzea, ez dut leku aldatzean parte hartu behar, ezta? Ez, porque zuk bakarrik parte hartu behar duzu, irailaren batean lanean egon nahi baduzu. Bestela jarraitzen duzu bateraezintasuneko egoera horretan. Eta datorren ikasturtean zehar kontratu gabe geldituko bazina, hilabeteko epea duzu jakinarazteko enpresari eta behin-behineko atxikimenduarekin emango zizun lan bat. Vale. Aurkeztu aldiren tituloa kopia gainditu eta gero ataratakoak izan behar dira, ezta? Ez. Dituzun guztiak. Euki alduzun arazoa honekin da, segun zenbat urte egiten duen atera zenuela titulua, haian ez dela agertzen zenbat ordukoa izan zen. Naiz eta homologatua izan, naiz eta unibertsitate batek edo olako leku batek emanda, askotan olako tituletan, urte askotako tituletan, ez da agertzen zenbat ordukoa izan diren. Baina aurkeztu bai edo zein. Eta hor aipatzen da, ez baldin badia orduak agertzen ez dira kontuan hartuko. Ez, horrela da. Naiz eta oso dugun ikastaroa, oso ona, 1000 ordukoa izan, ez bada agertzen ez dute kontutan hartzen. Eta argi eta garbi agertu behar da tituluan homologatuta dagoela. Hemen aipatzea, claro, ezigunean dauden ikastaro horiek printzipioz homologatuta daude, daukate sinadura digitala, Horiek homologatuta daude. Hori da, baina hori ezigunean agertzen baldin badira jendea jakiteko normalian hori homologatuta daudela eta ja sinadurarekin daudeta eta orduan izango zen deskargatzea eta deskarga horretatik ordenagailutik bertan igotzea. Vale, Hemen gertatu daitekena da batzuk nahastu daitezkela. Gureak izan direnak eta ez dute kontutan hartuko eta garatuko antolatutakoak. Batzuk inkluso izenburu berdine edo antzerako izan dute eta hemen arazoak egon daitezke. Hor begiratu ondo ze printzipioz batean aipatzen da haurreskolak partzuergoko formazioa den izan den edo ez den izan. Vale? Vale. Amaiak galdetze digu amortizatzen zait plaza eta haurreskolan beste batek borondatezko amortizazioa nahi du. Baina baita nik ere nahiko nuke amortizatuta izatea, Josus. Nori dagokio, zerrendan beste ani baino lehenago dago, orain arte behintzat, biak orain dela gutxi lepi izan gara, eta zerrenda horretan berani baino gorago dago, baina printzipioz nire plaza da amortizatzen dena.
eskubide gehien duena, lehenago heldu dena aurreskola horretara finko izaerarekin eskubide gehiago du. Deialdi honetan zu agertzen zara, baina beste langileak ez dira agertzen eskubide gehiago dituztelako edo antzinatasuna handiagoa dutelako aurreskola horretan orduan. Seguruenez norbaitek finkoa bada eta borondatez aurkezten bada, zu baino eskubide gehiago izango du lehenezpenezko eskubidearekin parte hartzeko. Bale, Maite, egiten dudan irakurketa nagusia da ez duela ezertarako balio egindako oposaketa. Hau da, finkoak eskubiderek ez daukagu. Nik gauza bat, etorri gara ona deialdia azaltzeko, ez gure iritzi sindikala emateko. Orduan nik nahiago dut esteilazeko afiliatua baldin bazara, saiatuko gara, aste honetan beste hitzaldi bat antolatzen afiliatuentzat, eta hori bai izango da kolokiorako edo eztabaidarako edo iritziak trukatzeko lekua, baina ez hau da deialdia azaltzeko. Bestela goitzetan egongo gara, telefonoan, nahi izan momentuan deitu eta hitz egingo dugu. Lehenezpen eskubidea dugun artean lehenengo suprimituak doaz edo ez? Zeren arabera ordenatuko dira 79 pertsona hauek? 29 ez. 79. Bale, barkatu. Bueno, merituen arabera, urrenkera merituek emango dute. Hor daude 4 puntu eta 4 puntu horiek zenbatuko dira, danak eta horren arabera urrenkera bat sortuko du. Eta urrenkera horren arabera. Hau da, aurreskolako aintzinatasuna, aurreskola partzuergoan aintzinatasuna, merezimendu akademikoak eta koordinatzaile kargoa. Horren batura. Berdinketa egotekotan, aplikatuko ziren baremo berdinak lehen aipatutakoak, lehenengoa puntuazio altuena duena lehenengo atalean, gero bigarren atalean, gero hirugarren atalean, eta hortik ja berdinketa mantenduko bazen, geizkia desenpaterako abizenetan. Begok uste dut, bai, eskua altzatu du, emango diot hitza, bale? Bego agertuko zara, printzipioz. Kamara kenduta baldin badekozu, ba, listo. Segundu bat. Mikrofono aktibatu eta aurrera, Bego. Kaixo, Bego, ez dizugu entzuten. Eman diot. Bueno, bitartean jarraituko dugu eta saiatu. Hori da. Agate galdetzen digu, gaixotasun bajan egon da, ea parte altu alduen, eta ea altan egon behar dan irailaren batean. Berez ez dut uste. Bajan egon da parte hartu alduzu, eta irailaren batean bajan jarraitzen baduzu, osea, izan da kontratua ez da aldatzen, bakarrik atzikipena. Orduan jagogoraraz igual abuztuan enpresari gertatzen zaizun, eta jazta. Eta gero galdetzen du, eta abuztuko porrak irailean hartzen derrigortuta dagoen. Berez baja bukatu bezain laster, oporretako egunak aktibatzen zaizkizu, horrela eskatzen baduzu partzuergoan ez baduzu eskatzen, gerta daiteke ez da oporrak ez aktibatzea, baina izan behar da jarraian bai. Bale, Idoia galdetzen digu, batera ezintasunagatik eszedentzian gaudenok eta 175 egun baino gehiago egin ditugunok lan kontratua uztailean eta abuztuan irailean batean baino lehen hasi behar naiz lanean aurreskoletan. Hau da, bueno, hori. Ez dut ulertzen galdera, Eskuntzan 175 egunak egin dituen lan kontratu fiktizio hori egingo diote uztaila eta abuztuan. Bale.
Baina irailaren batean ja, ez du ordezkagunean parte hartuko, eta irailaren batean haurreskola partzuergoan lanean egongo dela ez jakinarazi dio enpresari, así que hori da egin behar duena. Bueno, bego, gero alba duzu, pues berriro altzatu eskua, Idoiak altzatu du eskua eta emango dizut. A ber, Bai, entzuten da? Bai, Bai, eske, a ber, idazteko orduan urduri ipini naiz eta ez ditut ipini ez da aditzak ere. A ber, kontatuko dizuen, nire egoera da, ekainaren 30ean bukatuko zain lan kontratua, baina egon naizen ezia ikasturte osoa lanean, alta emango didate berriro uztailaren eta abuztuan. Orduan, nire galdera da, egoera honetan, ia berriro, bueltatu behar naizen irailaren batean baino lehen aurreskoletara, uztaileko kontua galduko nuke. Hor da, zalantza. A ber, Idoia, zu zara Idoia Borreguero, ezta? Bai, Vale. Zerrendan agertzen zara, bai, irailaren batean aurreskola partzuergoan lan egiteko presaudela jakinarazi diozu enpresari, eta horregatik leku aldatze lehiaketan parte hartuko duzu derrigorrez. Derrigorrez ze atxikipen berri bat lortu behar duzu. Vale? bai, baina ipintzen du aurretik, dinot, data hori baino lehen laneratu behar naizela, orduan hori da ulertzen ez dudana. Ia uztailean egingo didate joaten. Ez. Porque printzipioz Eusko Jaurlaritza ematen digute, altan berriro uztailen. Bai, badakit. Eta hori azaldu dut lehen saiatu naiz azaltzen. Badakit deialdian hori jartzen duela. Baina nire ustez, nahasmen bat sortu dute. Hor, esan nahi zutena zen, jakinarazi behar diozula enpresa. Bale. Gero bezalde batetik, pizka baderago galdetzen dut, ia, mugitzen ez bazara inoiz aurreskolatik, bakarrik eszedentzia hau hartzeko kontuen hartuko zuten zerbait. Ulertzen, ni beti egon naiz aurreskola berberan, eta barrekarri mugitu naiz joateko zerentasunagatik eszedentziarekin. Zerbait kontuan hartuko da, ala ez. Galtu duan ez atxikimendua ja, dakit. Hori da, zalantza. Nik uste ez, baina ez nago seguro. Ez dela galtzen, Ez dakit zenbatuko dizuten. Bale. Zenbatuko dizute aurreskoletako lan esperientzia. Hori bai, Ja. baina ez atxikimendua daukaskuna aurreskolariko ze puntuazio ezberdinak dira. Claro. Zatia bai, bestea ez. Vale, pues eskerrik asko, vale. Bale, Idoia. Venga, agur. Agur gero arte, suerte. Eskerrik asko. Vale. Ainhoa galdetzen du aurreskola batean 3 plaza eskaintzen badira, guk 3 klikatu behar ditugu, ala aurreskola horren izena soilik agertuko da aukeratzeko. Aurreskola horren izena bakarrik, ez da lanpostuaren zenbakia jarri behar. Jartzen du deialdian nonbaiten. Buruz ez dakit non, baina jartzen du bai. Inesek galdetzen digu, behin-behineko zerrendan nahi dudana esleitzen bazait eta errekurtsoak ondoren kentzen badidate plaza hori, nire jatorrizko plazan gelditzen naiz? Borondatez parte hartu baduzu, bai. Ez, urrengoan, aukeratuta daukazun urrengo aurreskolan eman aldizute. Aber, irakurri berriro, barkatu. Behin-behineko zerrendan nahi dudana esleitzen bazait eta errekurtsoak ondoren kentzen badidate plaza hori, nire jatorrizko plazan gelditzen naiz? Segun eta zenbat aurreskola zerrendatu dituzun. Zerrendatu badituzu 3 aurreskola eta lehenengoan ematen badizute behin-behineko zerrendan, behin-betikoetan eman aldizut, lehenengoan ez badizute ematen, eman aldizute bigarrenean edo 3garrenean. Eta 3etatik inun ez baduzu lortzen, orduan bai zure jatorrizko aurreskolan gelditzen zara, beti ere borondatez parte hartu baduzu.
Inez ez dakit nola hartzen duzun zu parte borondatez bada, pues bai, zure jatorrizko haurreskolan. Baina, behartuta bazaude, orduan ofizioz esleituko dizute 3etatik inon ez badizute eman. Horregatik esaten dizuegu, kasu horretan haurreskola, ahalik eta haurreskola gehien zerrendatzea. Gehiago? Bai, Ainhoa galdetzen du ez badugu lortzen aukeratu dako aurreskola, gure oinarrizko aurreskolan gelditu gaitezke, Bale, azaldu dut oraintxe bertan. hortzea saldu dugu. Bueno, Vanessa Kantzeko aurreskola bakarra aukerartzen badu, gerta daiteke beste aurreskola bat esleitzea, borondatez hartuko nuke parte. Ez. Borondatezko ukoa egiten duten pertsona hoien plazak gero ere eskainiko dira? Bueno, suposatu Barkatu, borondatez uko ez dut ulertzen. Osea, zu parte hartu duzu prozesuan, eta gero, ez dakiz eguna den, barkatu, a bere, 17tik 21 uko egiten baduzu, pertsona horren lanpostua ezin da eskaini, ze finkoa bueltatuko zen jatorrizko aurreskola horretara. Ez dakit hori galdera den. Zuek ni bezala ulertzen duzuen, eskak? Eske borondatezko ukoa esaten duenean, ez dakitan amortizazio bat buruz ari denez, ze hori da Claro. gakoa, hau da. Amaia, Amortizatutako plaza bat bada, ez da eskainiko inondik inora, ze da plaza hori desagertzen dela, orduan. Baina berez, hori da borondatezuko, hori da borondatez amortizatzeko zure burua aurkeztu. Hori ez da uko. Amaia, hori da, ala hitz egin. emango diot aukera. Amaia hor zaude. Bai, galdera zen hori, borondatezko amortizazioa ez ukoa, lekualdatzen lehiaketara joateko zer hartzen baduzu erabakia edo, ea zure plaza hori esleitzen den gero beste aukeraketetarako. Aterako dira guztiak edo segun eta aurreskola. Zakite azaltzen ari naizen. A ber, zu aurreskola bat, barkatu, zuk, bota, Ari. Adibidez, salburuan badago ezitzaile bat, joan nahi duen lekualdaketa prozesura. Gero, eskainik diren plaza hoien zerrendan salburua aterako da? Ez. Orduan horregatik esaten dugu, nahi dituzuen plazak aukeratzeko, ez soilik zerrendan daudenak, zergatik. Zuk esaten duzun bezala, egongo dira aurreskola batzuk non inorez den amortizatua izango, baina bertako ezitzaile bat mugitzea nahi du. Eta aukeratzen badu beste plaza bat eta eskaintzen bazaio bere plaza utzi geldituko da, baina plaza hori bete behar da. Horregatik, eskaera egiten duzunean ez daukazu zertan soilik aukeratu zerrenda honetan eskaintzen direnak. Zuk nahi dituzun aurreskolak ere nahiz eta plazarik ez eskaini aukeratu ditzazkezu. Horrekin kontuz eta argi izan, ze hori zuk esaten duzuna, pertsona batek borondatez parte hartzen badu eta beste zerbait esleitzen bazaio, bere plaza utxik geratuko da, baina ez dago denborarik bere plaza hori utxik geldituko dela esateko. Zezuk ez dakizu nork hartuko den parte borondatez. Bale, baina naiz eta zuk ez jakin, printzipioz aterako da. Baina ez da inon aterako, zezuk ez dakizu, zu badakizu, ezagutzen duzulako pertsona hori, baina nik bestela ez dakit zenbat pertsonak eta ze aurreskoletan hartuko duten parte. Orduan hori ez da inon agertuko, eskaintza bezala. Ja, ez da azalduko eta ez dugu jakingo, baina printzipioz hor egongo da. Claro, horrek dira izkutuan bezala daude, zeinork ez daki. Igual patzogok esaten du, kasu honetan, naiz eta plaza bat egon hor, igual ez zait interesatzen ateratzea. Batez ere jakiteko ea pertsonak eta plazak parekatuta egongo diren. Bai, derrigorrean RPT horretarako dago, hau da, RPT-an agertzen diren lanpostu guztiak eta betena dituztenak garbi dituzte. Eta zuek lekualdatze lehiaketan bete eta gelditzen ez diren plaza horiek eskainiko dira merezimendu. Hori da. Bale, ados, ulertu dut. Eskerrik asko.
Hau oso garrantzitsua da guztientzat, zerrenda egiterakoan garbi izateko ze aukeratu nola eta aukeratu aldituzuela eskaintzen ez diren plazak ere. Claro, lehenengo erazkinean aurreskola guztien izenak eta kodeak agertzen dira horretarako eta plaza kopurua 0 jarri alduzue zerrenda horretako edozein aurreskola, naiz eta 0 lanpostu eskaini momentu honetan jarri alduzue lehenengoa, ze adibide bat botako izuet, Amurrio tipitapa 0, baina bertako hezitzaile bat mugituko bazen, bat agertu beharko zen, naiz eta ez publikatu inon, baina hori jarri alduzue zuen lehenengo aukera bezala, edo aukera bakarra, ni herri horretan bizi naiz, eta nago beste herrian lanean, baina interesatzen zain nire aurreskolara etortzea. Nire herriko aurreskolan 0 agertzen da, 0. Baina nik, hala eta guztiz ere, parte hartuko dut, eta jarriko dudan aurreskola bakarra, da nire interesatzen zaidana, nire herrikoa. Bertan, 0 agertzen da, gerta daiteke horrela mantentzea beti, edo prozesuan ni bezala, beste pertsona borondatez parte hartzea, libre ustean nire herriko aurreskolako lanpostu hori, eta ni hartu ahal izatea. Behin-behineko zerrendan, igual ez zaitokatzen, baina behin-betikoetan aldaketak egon direnez, igual bai. Argi? Bai. Bale, kenduko dut Amaia eta sartuko dut Idoia, altzatu duela eskua ere. Listo, Idoia, nahi desunean. Idoia, orain ez dizugu entzuten. Ez, mikroa piztu behar dezu. Bueno, bitartian. Sinai galdetzen digu, ea borondatez parte hartzen badu, prozesuan, beti aukera duzu zure jatorrizko aurreskolara bueltatzeko damutzen bazara. Bai, baina horretarako uko egin behar duzu, berriro esango ditut datake, uztailaren 17tik 21. Hori da. Idoia hor zaude, ezta? Bai, printzipioz mikroa piztuta dekozuta dana. Bale, ez dute esku altxatu ez dakit, Ni naiz Idoia bakarra? Bai, eta esku altzatuta dekozu hor. Ez esan duzuelako, baina ez dute zer galdetu nahi, barkatu. Bale, Idoia. Konturatu bari, barkatu. Lasai. Bale. Mirenek galdetzen digu, aurreskola batean 3 plaza, adibidez eskaintzen badira, aukeraketan aurreskola hori 3 aldiz aukeratu behar da edo batekin nahikoa? Batekin. Eta 3 horiek emanda ez lehituta egon arte, zure bigarren aukerara ez zuten pasatuko zure txanda bada. Bale. Olaiak galdetzen du, borondatez partatzen dauenak, imagina hau 3 aurreskola aukeratzen dituela. Horretan, 3 aurreskoletan plazarik ez bazaizu tokatzen, lehen zauden aurreskolan moltatzen zara. Bai. Mirenek galdetzen du, ez duela ondo ulertu, nor bete behar duen 4. eranskina. Eta zer esan nahi duen plaza amortizatzea. Bale. Plaza amortizatzea esan nahi du zure lanpostua lanpostuen zerrendatik desagertzen dela. Guztiz ezabatzen dela. Orduan, enpresak lanpostuen zerrenda egiterakoan 3. erazkinan jarritako lanpostuak ezabatuko zituen, bale? Hau da, Abadiñon 4., Agurainen 5., Aizarnazabalegoko aurreskolan lehenengoa, bale?
horrela. Baina, adibidez, agurainen, igual, laugarren lanpostua betetzen ari den langile finkoak esaten du, no, zu joan beharrean nahiago dut ni joatea lehenespen eskubidearekin. Eta orduan, ni nazela aguraingo laugarren hezitzailea bidali beharko nuke laugarren erazkina beteta gaur edo bihar email horretara lalabildua@aurreskolak.eus. Honekin zer esaten dut? Nik nahi dut ezabatzen den, desagertzen den lanpostua nirea izatea. Orduan, ni joan beharko nintzen lekualdatze lehiaketara lanpostu gabe, lehenengo txandan esango genuke edo lehenespen eskubidearekin joango nintzen, lehenengo 69 hoien artean, baina ja ezin izango nintzen inoiz bez aguraingo aurreskolara bueltatu. Osea, ezin izango nuke uko egin prozesuari. Hori da, joatea lehenespen eskubidearekin borondatez. Nik erabakitzen dut zure lanpostua amortizatu beharrean nirea amortizatzea. Zergatik ni helduna finko bezala lehenago heldu naizelako aurreskola honetara. Trukatzen dira, ez? Lanpostu horiek da un juego de esto, pues trukatzen naizu nigatik eta listo. Eta claro, 5. hezitzaileak geldituko zen, Hori da. Vale, eta Mirenek ere galdetzen digu sonik, irailaren batean lanpostura joan eta egun horretan bertan bateraezintasune eszedentzia eskatu dezaken. Ez dakit, berez ez dago ezer idatzita, baina jun beharko zen eta bateraezintasunagatik eszedentzia aurrengo egunean indarrean jarri diot nik, baina baldin bada hezkuntzara joateko, hezkuntzan bakantea hartuz gero, lehenengo egunean joan behar duzu, ez bigarrenean, ez dakit. Irailaren batean bajan baldin bazaude, ez zara joan behar, baina beste dozein ez baduzu aitzakiri joan behar duzu. Ze horregatik eskatu duzu parte hartzea lekualdatze lehiaketan. Gainera parte hartzen baduzu eta plaza bat esleitzen bazaizu eta gero bateraezintasuna eskatzen baduzu, atxikimendua galtzen duzu, hori kontuan hartu. Ondorioz hurrengo lekualdatze lehiaketan berriro parte hartu beharko duzu, derrigorrean itzultzea eskatzen baduzu. Orduan, bueno, hori da ondorioa. Etxoin, Mirenek altzatu du eskua, galdera egin du berak. Vale? Listo, Miren, aktibatu mikroa. Bai, eixo, entzute zait? Bai. Bai? Bale. Beira, galdera hori egin dut, zeren ni momentu hontan nago eszedentzian, baino borondatezko eszedentzian. Orduan, klaro, nire asmoa da jarraitzea hezkuntzan lanean. Baino, klaro, horretarako jarraitu ahal izateko eta txikipena, naiz eta txikipena galdu plaza edo lanpostua ez galtzeko egin dezaket bateraezintasunezko eszedentzia eskatu. Baina horretarako lehenengo atxikitu behar zait beste lanpostu bat. Orduan, nire kasuan, nik nahiko garbi daukat, irailaren batean lanera joan beharko nukela tokatzen zaidan lanpostura eta horretarako bakante bat ezingo nuke hartu hezkuntzan abuztuan, hartu beharko nuke irailak batetik aurrera. Baina galdera zan hori, pentsa, gainean ia daramatzat 4 urte hezkuntzan, orduan puntuazioa super gutxi daukat eta parte hartu lehiaketa honetan, seguruna egokituko zait, baten bat urrutik. Orduan kasu horretan, eskatuko nuke, Jesus, beste eszedentzia hau, bateraezintasunezko eszedentzia hau, eta berriro atxikipena galduko nuke. Baina ez nekin seguru hori egiteko aukera nuen edo ez. Nik du zalantza bakarra. Eta da, eszedentzia atalean jartzen duela
borondatezko eszedentzia eskatu ostean ezin dela beste eszedentzia bat hartu, ez dakizen bat urte pasa arte. Eta Ja. igual ukatzen dizute horregatik. Vale. Vale, bueno, lasai, nire egoera hau itzingo dugu beste momentu baten, denbora gehiegi ez galtzegatik. Lasai, Bai. dituko dizuet beste egun baten eta argituko Hobeto. dugu, aber posible dan. Vale, Vale. ba, ondo. Vale, Vale, ba, venga, agur. ondo miren. Bale, Gehiago. Maite galdetzen digu, bere momentuan titulu bat baino gehiago aurkeztu ahal zenuen, baina bai magisteritza baita goi mailakoak ere. Eta biak puntuatzen ziren. Ez dut uste. Hala ere Maite esan dakoa, Deialdian jartzen du bakarra, osea, bakarra ez, sartzeko erabili dena, finkapena lortzeko erabili dena ez dela berriz puntuatuko, Eta hori guztio hori gertatuko zaigu. Topatuko dut, ze dago hemen jarrita behitu. Horrela jarrita dute, jaso dute baremazioan dagoena idatzita, tal cual. Eski hori egin dutena, bai. Eta deialdian sartuta badago, hemen. Astrize galdetzen digu, ea baldagoen modua bere garaian ze titulu aurkeztu genuen jakiteko. Galdetu enpresan. Edo bestela sartu biak eta bat ez dizute puntuatuko. Ja. Magisteritza baldin bazaude egiten, baina bukatu ez, gaindituta dituzun ikasgaien kredituak balioko dira? Ez. Titulazio akademikoaren ziurtagiria aurkeztu behar duzu eta hori lortzeko guztiz bukatuta izan behar duzu. Arantza galdetzen du, ea, orduan ez den kontuan hartuko operan jartzen du, entiendo que opean ateratako puntuazioa. Ez. Vale, Noemik, aurreskola batean plaza bat baino gehiago eskaintzen bada, lekua errepikatu behar da, edo behin ipintzarekin nahiko, behin. Behin ipintzarekin nahiko. Vale. Niri esan didate finkotasuna lortuko dudala, baina oraindik ez dut kontratua sinatu. Bueno, ez dira kontratuak sinatzen, enpresak klausula bat bidaltzen dizue, eta ez badizu esan da sententzia irmoa ez duzulako, eta orduan leku aldatze lehiaketan ezin duzu parte hartu. Vale. Hau ez dut oso ondo ulertzen, ze jartzen du Bai, aintzan eske hau dago aurreko galderarekin lotuta, hau da. Orduan zan, bai, printzipioz aurten sententzia bidez plaza lortu duten pertsonek ez badute aurreskolaz mugitu nahi, ez dute lalean parte hartuko. Osea, atxikimendua lortu dute finkotasuna sententzia bidez lortu duten aurreskola horretan. Hori da erantzuna. Eskerrik asko ari. Duan ez du parte hartu behar. Pertsona. Vale, Maitane galdatze dugu, lalera banoa eta gero buko eginez nire aurreskolara bueltatzen banaiz, bertan zein postutan gelditzen naiz. Orain okupatzen duzuna. Ez bada zure aurrekoa joan dela. Osea, ez du eraginik. Beti ere borondatez parte hartzen baduzu. Esti galdetzen du, ea formazio titulo bat aurkeztu behar da, baldin bada aurreko leku aldatze batean, orain berriro ere aurkeztu. Bai, prozesu independienteak dira eta beti deialdietan eskatzen zaigun titulazio guztia aurkeztu behar da. Honena da, hemendik aurrera ordenagailuan izatea, karpeta bat danak eskaneatuta, datarekin hor ondo jarrita zer den eta PDF-tuta. Eta ja hor dana beti eskura.
Prozesuaren egutegia eskuragarri dago nonbaiten, momentu Sesoniak esan duen moduan, enpresak ez du partekatu, pues uste dugu hori, azkenean eskuak esarrapatzeko momenturen batean aldaketaren bat baldin badago, pues deialdian jasota daudenez egunak dinot, 5 egun balio duen edo hilabete bat jartzen duenez, pues ez dute publikatu. Egia da gure PDF-an jarrita utziko dugula, baina jakin pues enpresaren aldaketaren menpe gaudela, noski. Igual, guk erabilitako PowerPointa gure web horrian utziko dugu aintzane, baina igual gehitu behar dugu hemen Abizu badala edo... Bai, espada. Zirri borroa edo Bai. alako zerbait, bale? Oregon pendiente, pues hori, zuen emailan pendiente eta Haurreskola Patzuergoko webgunearen pendiente. Gure partetik egingo dugu aldugun iragarki eta abisu guztiak alditugunak, baina bueno, osea, zuek egon behar zaretela horren gainean, bale? Jonek galdetzen du, amortizatuko diren plazek bat eranskinan zenbakia dute. Gure kontratuan non agertzen da hori, bale? Bale, bueno, batzuei kontratuan agertzen zaizuen, eta besteei oso kontratu zaharrak badia, enpresak bidali zigun kode bat etxera langile guztioi, orduan hor agertzen da. Sonia, lotuko dut galdera, ze badakit gure jonda. Bere aurre eskolan, bile parteko daude. Eta lanpostu bakarra agertzen da lanpostuen zerrenda horretan. Biotako nor da? Bale. Ulertzen diazu. Bai, badakite goera eta zer den. Nik esango nuke, da bi ez dut ikusten. Ez que, karo, ez du jartzen du Haurreskola jartzen du kodea, baina plaza kopurua bat. Baina, karo... Bale, orduan, bile parteko badaude, ordezkoen zerrendan berago dagoenarena da. Joaten dena beteko bazen. Haurreskola horretako lanpostua, edo lekualdatze lehiaketan, edo egonkortze prozesuan hornitzen denean, biak lepartekoak direnez, ordezkoen zerrendan berago dagoena da, kontratu gabe gelditzen dana. Eta besteak, jardun erdi arkeratuta baldin badu, enpresak automatikoki jarduna murrizten dio. Hori da, erantzuna. Valentinak, aukeratzeko orduan Haurreskolako izena bakarrik jarri behar da, baina 5 plaza eskaintzen diren Haurreskola, behin-behinean zerrenda, Claro, esaten du, agian lehen plaza hori interesatzen zaiola, baina laugarren hori ez, baina gero ezin duzu jakin. Ez, enpresak erabaki du horrela egitea, Haurreskola beteta badin badago, orduan urrengora. Ez badago beteta, zuka jarritako ez du egin. Lekualdatze lehiaketa beti antolatu du Haurreskolaka, inoiz lanpostuka. Ez orain, ez lehen, ez inoiz. Hor badago aukera bat. Barkatu? Bai, gero, behin-behineko zerrendak ateratzen direnean, eta zuk ikusten dozunean ze plaza tokatu zaizun, joan zaitezke banan begira, hau baina ja bakoitzaren lana da, ez da gure lana, joan zaitezke banan begira, zure aurretik zenbat pertsonak aukeratu duten Haurreskola hori. Hau da, 4 plaza badare, eta ikusten moduzu zure aurretik beste 4 pertsonak Haurreskola horretan plaza lortu dutela, garbi dago zu 4. zarela. Lehenengoa bazara eta ondoren badaude besteak, zuzara lehenengoa. Eta zuk momentu horretan, erabakitzen duzu prozesuari uko egin, edo ez hau da, 4. bazara eta ez baduzu nahi, egiten diozu prozesuari uko, eta zauden lekuan gelditzen zara, borondatez parte hartu baduzu. Baina hori, claro, esleipen egunera arte, o lehenengo zerrenda hori atera arte, ez duzu jakingo.
Eta beti ere hartu kontuan, ez dela finkoa, ze zuk agian pentsatzen duzu, laugarrena izan da, uko egingo diozula, baina igual zure aurreko guztiak ere uko egiten diote, eta ondorioz lehenengoa geldituko zinen, baina zuk uko egin diozulako zure aurreskolara. Orduan, bade gauza batzuk ezin dianak jakin, ze ez dakigu beste pertsonek zer egingo duten prozesuan. Baina hori izan daiteke metodologia bat orientatibo. Amaia Iturriaga galdetze digu, niri finko egin didate, baina oraindik ez zait kontratua heldu. Parte hartu aldut? Kontratua ez zaizu helduko. Enpresak bidali dizu email bat esanez finkatuko zarela. Eta orduan horrekin nahikoa da. Eta igual atxikituta duzu email horretan erazkina. Ez baduzu postaz helduko zaizu egun hauetan. Dena den zuk parte hartu nahi baduzu, parte egin. Bestela baztertuen zerrendan agertuko zinen, baina ez da kasua izango. Agatek esaten du, eskerri, ekainaren 22an aplikazio telematikoa betetzerako orduan, eskaini dituzten lanpostuen zerrenda bakarrik agertzen da. Eskaini ez duten aurreskola bat jarri nahi baduzu, badakizulako plaza bat libre geldituko dela, leku aldatzean ere eskatu duelako, nola eta nun jartzen duzu aplikazioan. Bale, nik gaur goizean egon naz gerentearekin hitz egiten eta esan diot akats hori zegoela, nik espero dut urrengo egin behar dute berriroz bidalketa hori, ze akatsak ditu. Orduan nik espero dut hori zuzenduta egotea, nik horretako deitu diot enpresari. Nik ere zu bezala konturatu naiz horrekin. Bai. Eta principios. Listo. Aitxoen bat zartu da. Eskerrik asko, Sonia. Eta denak. Ba, ez da ezer. Principios danak erantzun da. Ez dakit, beste galderaren bat egongo balitz, hartu hitza, edo bestela saioa amaitutzat emango dugu, beste zalantzak sortzen bazaizkizue deitu, eta saiatuko gara web orrian, Estelaseko web orrian PowerPointa eskegita utzi, ezta? Bai. Eta bertan egutegia agertzeaz gain, morez jarrita daude datak eta orientatiboak beti kontutan izan, enpresak ez baditu argitaratu da nahi ez duelako. Eta igual aldaketak egon daitezke bidean, epe bat luzatzen zaielako, baloratzeko momentuan edo dena dela. Bale? Gogoratzea gure ordutegia gaurtik aurrera dela goizeko ordu 9:00-etatik ordu 2:00-etara, bai, hau da, arratsaldez ja egoitzak itxita ditugula. Orduan zalantza badituzue mesedez goiz egiteko egongo garelako egoitzetan, bai, 9:00-etatik ordu 2:00-etara. Jakinarazteko. Hori da. Mila esker parte hartzeagatik, eskerrik asko lankideak eta ekipo bertan egoteagatik eta laguntzeagatik, eta suerte on guztioi. Animo. Agur!